Han zein hemen irabazien zuzan txapelketetan artean, zein da azpimarratuko zenunkena? Ez da ipanik. Dana da, importantzile, bertan momentum. Bertan momentum, amene mundiala eta baloretan da asko bat, telebista eta horrek reperkusioa gehiago deukelako, baina ez da gipa zer zen. Ez da gitzen izan zen. Hemen, munduko txapelketa irabazitzen duen. Euskadiko, bai. Bai, baina ez da gipa zen izan. Buruz-buruko, bai. Hemen. Azkenean, Ameriketan zenbat urtein zendu zen gitxi gora, 17 bat? Urtik, temporaldi. Ez da ipanik, hogei edo. Laro eta mabizien kunde, edo iruro eta mabizien kunde, laro eta marren arte, baizik denak. Ez da ipanik. Hogei bat edo. Baina, bueno, importante ez da, momentuz dana dugu importantzi, momentuz ez txapelketik. Da Gernikako astronetako partidu. Gernikako astronetako partidu, diru mogite zanin, zu defendiuten dute zen duen zeure izena eta zeure dirue, txapelketa moduntzan hori. Baina, pelotari batek kantxan dagoenean, kanpoan segertatzen da badaki, konturatzen da, diru ezelan dagoen edo... Hasiera bai, gero partidun barrontza hausen, partidu badoi ez dut holandari, beste lekoa da, da zu zeure horzaz, baina igul partidue aidan badoi, orduan bai, zeia orduan zeu etzazten traute, entzune jozu, baina partidue ez dut larri badoi eta han ez da, zuke nahi zuna harina maitute alba da idoazi. Baina txapelketak, ez da ipanik, nik gau handaz gambaran, bueltaka, nire trofeo zarrak, txapelak, ustelduko dira, lako baten, da. Nitra da nahi bardin, oseak, ez da ikozen izan.